orgullo nacional, patriota virtual, héroe militar, xenofobia, muñeco demencial, parálisis mental, escoria cerebral. A la mierda, reaccionarios, me la suda todo lo que puedas ladrar, siéntame la libertad. Bueno, gaurkoan garaipena etxean 75 eta 44 markagailua, zorionak garaipen generosoa. Bai, bueno, ez da errexea izan, baina bagenekigun han galdun genuen partidoa, eta abiskat minakin etorre ginen etxea, eta arantza ikentzeko ondo etorri zaigu partido hau, 6 bat goaz zeontan, fase hontan, eta bueno, gure defentsa ondo defenditu ezkio, ikuste dugu gauzak ondo lortza duela. Eta gaurko partidua, konta iguzu pixka bat nolako izan da? Ba bueno, hasieran gure bostekoa oso ondo hasia, partiala atera deu, baina deskansoa baino lehenago joku ero aldezela onda eta 4 gora joan deskantsoa. Deskantsotik bueltan berriz jarria gure defentsa gortuta, eta bueno, hor partziala lortu dugu, 17 gora, eta ja, hortik aurraia partioa lasai joan. Eta orain arte denboraldia espero zenuten bezala doa, ala? Bueno, hasieran ez ginen inorrek uste hola ibiliko ginela fase honetan, ez? Baina oso ondo gara entrenatzen, ez geneukagun limitea, osea, guk alde nobena, partiduko alde nobena, eta bueno, baino iritxega. Egoain itxoin zara utzeka bergaltzeun, suerte pixkatekin, eta bigarren lortzeko aukera baia berdaukon. Tu forma de pensar. Te quiero recordar que somos muchos más y vamos a combatir tu xenofobia. A la mierda, reaccionarios, me la suda todo lo que puedas ladrar, siémprame la libertad. A la mierda, reaccionarios, me la suda todo lo que puedas ladrar, siémprame la libertad. ¡Mi libertad! Bueno, Jon, gaurkoan zure taldea etxean garaie gertatu da, konta iguzu pixka bat, nola ikusi duzu partidua? Gaurko partiak egin arantza handi bat geneukan, izan alako fase honetan irabazi dugun talde bakarra, guain arte. Eta hango partia ikusita, gogoa geneukan demostratzeko fase honetan edozein irabazteko gai gela, eta hasieratik oso mentalizauta atera geha, beraien kanpoko jokalarik zein du behar genitula. Eta bueno, atzen gogorren da, nik uste hasieratik lortu duen abantaia ona izan dela, nahiz eta momentu batzutan gerturatu, aurretik egotea lortu du partida zer. Gaurkoan, bigarren postu hori, sailkapen nagusiko bigarren postu hori jokatzen ari zarete, espero zenuen horrelako postu onak lortzea? Ez, egia esan ez genuen espero horrelako postik lortzea, fase honetan klubako 25 urtetan behin sailkatzea bakarri lortu du, eta bueno, historikoki behin lortzea gaina, eta gora neotea, guretzat amets bada. Gure ligan talde potente asko daude, jokalari honekin, eta gu azkenen talde xume bagea, arrobiko jokalarikin, eta bueno, ilusioz eta gauzak ondo inez, momentu honetan 3. gaude, ez ditu besok geizten, nahiz eta zarautzek kaleitea behar deun, baina guk behintzat gure esku daun guztien godeu, eta gogora entrenatze dugu hori behintzat lortzeko. Gero aurkariek ez dute utxe egiten, behintzat kontzientzia lasai eukiko dugu dena eman deula. Momentu txarretan motivazio bezala ere balioko du, ez? Bai, nahiz eta tempora amaiera izan, jendea oso nekatuta dago, talde gaztea izanik gainea azterketatan daude asko, eta beste urtetan jendea garai hontan beso gizte zitu, behintzat ja beste motivazio bat zeukan. Eta ikusita gauden postua eta gauden burrukan sartuta, denak alegin berezi dute, beste montu batzutan ikasteko eta gogokin entrenatzea tortzeko, eta burrukan jarraitze dugu. Aurreko partidua kanpoan jolastu zenuten, zer moduz joan zen? Aurreko partidua ondo juntzan,
garaipen ona lortu genuen, hasieratik aurretik jarri ginen, eta bueno, betiko estuasun txiki horiek enduta, ondo irabazten nahi geha. Egia esan oso potente gaude arten, eta abantail bat lortze deunen, oso zaila da guri abantaila hori kentzea. Askotan okerrago jutez ezigu partiduk, atzetik jartze ganen, urduri jartze geha, baina horretik jartze ganen solventzia hondikin nahi irabazten. Hurrengo asteburuan, datorren asteburunetan, Bizkaia aldera joango zarete, aurkari gogorrak ikusten dituzu hor. Bai, Azkartza talde oso potentea da, gainera fase hontarako pare bat jokalari fitxatu dituzte, eta ez dizkigu gauzak bat ere erresagarriko. Naiz eta sailkapenari begira, ikusten da talde batzuk ez daukatela ezer jokoa, baina hori nahiko subjektiboa da. Bereek gauzak ondoin nahi dituzte, eta gehiago gaindik etxen, bereien jendean aurren, eta ez dituzte gauzak erresagarriko, eta guk ere gure alegin guztikin goitu partidura. Sin tocarme un pelo, yo quiero mi caramelo, voy corriendo buscando a mi amigo Ali. Pásame una Chinatron, yo quiero una Chinatron, una posturita Tron. No chinas soy. No chinas soy. Legalización, cannabis de calidad y barato. Legalización, cannabis, basta de prohibición. Legalización, cannabis de calidad y barato. Legalización, cannabis, basta de prohibición. Legalización, cannabis de calidad y barato. Legalización, cannabis, basta de prohibición. Legalización, cannabis de calidad y barato. Legalización, cannabis, basta de prohibición.